Kaixo, gau Txanogorritxuren antzerkia egingo dizuegu. Ni Nora naiz eta Txanogorritxu izango naiz. Ni Julen naiz eta Mona eta Ama izango naiz. Ni Joditz naiz eta Otsoa izango naiz. Ni Alex naiz eta Historia izango naiz. Etorri Txanogorritxu. Bai, ama, banoa. Eraman hau Monari. Bale. Lalere! Liri. Ui, zelo de politak, Amonarentzat hartuko ditut. Liri. Kaixo Txanogorritxu. Kaixo. Amonaren etxera noa. Hortik notzagoa da. Bale, eskerrik asko, agur. Sartu. Ah! Sartu. Kaixo, Amona, Txanogorritxu naiz. Janariak ari zuzendatzeko. Eskerrik asko. Amona, ze begi handia dituzun. Zu hobeto ikusteko. Amona, ze belarri handia dituzun. Zu hobeto entzuteko. Amona, ze hau handia daukazun. Zu hobeto Laguntza! Amona, ondo zaude? Bai.